grabatu. Kaixo, bideo honetan azaldu nahi dizuet, zazpigarren gaian, en Introduction to CSS, hemen agertzen dana hogeita bigarren ariketa badeko zue ingeles ez badeko zue euskeraz baita ere, eta hemen deko zue, hau, the cutoff date to send the exercise will be next Monday, 23rd, March the 23rd, at midnight. Later submissions won't be accepted. Edo euskeraz gauza bera jarrita deko zue. Ariketa hau bidaltzeko epea, ariketa hau, hemen dago akats bat, entregatzeko epea bukaltzen dela 23an gaueko 12etan. Beranduago ez dira bidalketerik onartuko, hau zuzendu behar dut. Bueno, dena den, azaldu nahi nuena, izaten zan zelan egin behar den ariketa. Eta alde batetik hemen daukagu, hau, teoria. Eta, bueno, badago dandana azalduta, eta nola bideo baten bidez azalduko dudan, ez duzu inolako problemarik suposatzen dut ariketa hau egiteko. Bukaeran, esaten du zer den egin beharko duzuena. Hau ez dut itzuli. Baina, bueno, egin beharko duzuena, hau da. Jaitzi, deko zuen fitxategia interneten, eta aldatu ezaugarriak, elementu batzuen ezaugarriak beste era batean erakusteko. Orduan, lehenengo pausua da ona etortzea eta egitea hau, beharrezkoak diren fitxategiak ariketa egiteko. Klikatzen dugu hemen eta hemen daukat hau, karpeta bat, esaten diot jaisteko fitxategia eta gorde fitxategia, ados. Hemen eukiko dut karpeta batean, esan diot karpeta hori irekitzeko, bai, bi aldiz ireki dut, eta, akartu naiz, jaitzitako karpeta, hemen dago, eta hemen daukat, karpeta hau dago konprimatuta, orduan egin beharko dozuna izango da lehenengoz deskonprimatu. Bueno, jarriko dut mai gainean hobeto ikusteko, eta dago hemen. Orduan egingo dudana izango da ireki, bueno, zueke badeko zue 7 zip zeuen ordenagailuetan deskonprimatzeko. Nik bakarrik egin beharko dudana da edo esaten dit erauzi. Vale, erauzi, eta orduan non mai gainean jarriko dut, erauzi eta erakutsi fitxategiak. Vale, orduan badaukat hemen fitxategi hau. Zerekin hitz egin irekiko dut? Irekiko dut Notepadekin, Notepad++ekin, ireki aplikazio batekin badaukat hemen hautatu. Eta hor edukiko duguna da web horri bat eginda. Aber irekitzen dan, Notepad. Eta ikusiko duzu, dagoela egina. Orduan, bakarrik egin beharko duguna, izango da aldatu gauza batzuk, aldatu ezaugarriak. Ikusten baldin badugu, Firefoxekin, pues ikusten dugu, climate change, how do we know, eta elementu batzuk. Vale, badaude headings, izenburuak, eta badaude paragrafoak. Orduan, esaten digute paragrafo batzuk aldatu beharko ditugula, zelan ikusten diren. Eta headings edo izenburuak bebai aldatu beharko dugula. Horretarako, badeko zue teorian jarrita elementu bakoitzari zer den egin behar dioguna. Eta joango gara eta irekiko dugu teoria, eta banan-banan aldatuz joango gara. Hemen agertzen da, bukaeraino joango naz, bukaeraino atxe bat elementu guztiak erakutsi behar direla propietate hauekin. Letra tamaina 24 pixel, letra tipoa arial eta zein den kolorea. Orduan, nik egin dezakedana da
irakurtzen baldin badozue, kopiatuko dut hau besterik gabe, eta azaltzen dana teorian da, azken finean, zuek egin beharko dozuena, bueno, badago bibide, badaude bibide egiteko, agian bide honetan bide bat erabiliz egingo dugu, eta beste bide batean, bigarren bidea erabiliz. Orduan, kasu honetan, erabiliko duguna, da, estilo horriak erabili, baino estilo horriak jarriko ditugu, nun, gure web horriaren barne. Kontuz, beti jartzen da buruan. Gogoratu, buruan agertzen dana normalki, dela informazioa bai web arakatzaileentzako edo, bueno, titulua da erabiltzaileak bebai ikusten du, baina beste guztia erabiltzaileak ez du ikusten. Baino estilo hauetan jarriko duguna, estilo horri honetan jarriko duguna, erabiltzaileak bai ikusiko dula. Eta beti egiten da gauza bera. Ze, irakurtzen baldin badozu teoria, ikusiko duzuena, hau da. Imagina zazuenik, atxe bat buruak, izen buruak aldatu nahi ditu dala. Eta gainera, eparkatu, hau jartzen da holan. Bi giltza hoien artean sartu beharko dudana izango da kopiatu dudana, baino font size jarriko dugu hemen punto eta koma jarri behar da derrigorrez, eta hemen punto eta koma jarri behar da derrigorrez. Azkenengoan aldiz da hautazkoa, baino nik normalki beti jartzen dut. Orduan, honekin zer esaten dut? Atxe bat guztiak nire web horrian agertu behar dela 24 pixeletako tamaina batekin, Arial letra tipoarekin eta til kolorearekin kasu honetan. Goreko dugu zuek ikusteko zein den eragina hemen ez, gure web horrian. Aldatu dugu, aldaketak gorde egin dugu, orduan begiratu zer gertatzen den. Aldatu dugu zein den letra tipoa eta aldatu dugu bere kolorea. Eta hori egin behar dugu teorian agertzen den elementu guztiekin. Baina badaude bide ezberdinak hori egiteko. Gauza bera, esaten dit HB elementuek euki behar dituzten propietateak hauek direla. Kopiatuko dugu eta salduko dugu. Kopiatu, bai joango gara ona. Eta esaten didate, bueno, orain HB. HB elementu guztiek euki beharko dituzten ezaugarriak izango dira. Paste, font size, 2 puntu, eta 20 pixeletako tamaina. Font family, hemen zuek ikusten baldin baduzue, dago zerrenda bat, teorian dago azalduta, esaten du, bueno, web navigatzaile guztiek ez dituzte letra mota berdinak eskuragarri. Orduan esaten dugu, bueno, baldin badaukazu berdana motakoa, erabili hori. Ez badaukazu tipo hau, erabili Times New Roman. Eta gero badago letra mota multzo bat serif deitzen dana, eta haietako bat baldin badaukazu, pues erabili hori. Eta zein den kolorea, maroon, kasu honetan marroia izango dana. Gordeko dugu, zuek ikusteko nola, zuzen, hor aldaketak eginez, guk alda dezakegu gure web horrean agertzen dana. Orduan, berreztatuko dugu eta ikusi, hau aldatu da. A scientific evidence for warming of the climate system is unequivocal and the evidence for rapid climate change is compelling. Orduan, badekogu ya HB elementuak aldatuta. Baditugu HIRU elementuak ere. Orduan, ikusiko dugu aberzer esaten duen teoria. Teoriak esaten digu HIRU elementuak elementuek euki beharko dituzten ezaugarriak hau izango direla, kopiatu. Eta orduan, jarriko dudana, izango da hemen.
H3. H3 elementu guztiek egukiko duten itxura hau izango da. Eta kopiatuko dugu berriro paste. Font size 16 pixel. Font family izaten du. Bueno, baldin badaukazu Arial, bestela erabili sans serif motakoarena. Eta color hemen astu zaitau jartzea, azkenengoa baldin bada ez dauka eraginek, baino beste guztietan jarri behar da. Eta esaten dit dark orange. Berriro style hemen buruan badaukagu estiloak aldatzeko. Hau da CSS deitzen dana. Eta orduan, zer gertatuko da? Pues, gordeko dugula, eta esaten didate, bueno, eta ikusiko dugu, a ber, zer gertatzen dan. Ikusten duzu eselan hemen H3 guzti hoiek, pues, daude letra batekin, pues, web nabigatzaileak aukeratutakoa, eta pues, web nabigatzaileak dituen lehenetsitako baldintzekin. Pues, egiten baldin badugu hau, aldatzen da letra, aldatzen da tamaina, eta aldatzen da kolorea. Orduan, karo, hau da azpititulu bat eta hauek dira beste azpititulu baino atal txikiagokoak. Bueno, orduan ja aldatu ditugu buru guztiak, izen buru guztiak. Jarrituko dugu teoriarekin ikusten aber zer eskatzen diguten. Jarrita dago lehenengo parafoa atributua erabili behar dala. Ikusiko dugu zelan egiten da. Orduan da, lehenengo paragrafoa bakarrik, bale? Orduan, zer gertatzen da, gogoratzen baldin badozue, bazegoen bide bat identifikatzeko elementuak web horri batean. Orduan, id, eta jarriko dugu adibidez, lehena. Hemen, lehena. Orduan, nik bakarrik aldatu du nahi dut lehenengo paragrafo hau. Ez beste guztiak, bakarrik izen honekin identifikatzen dana. Hori zelan egiten da. Pues jartzen da hemen simbolo hori, de hash, tag, de hash etiketa, eta jarriko genuke lehena. Eta orain, beste guztiak bezala, orduan, holan guk ez du, izena emotean ez dugu ez ditugu paragrafo guztien ezaugarriak aldatuko, bakarrik izen horrekin identifikatzen direnak. Orduan, lehena izenarekin bakarrik daukagu paragrafo hau, orduan bakarrik lehenengo hau aldatuko da. Zeintzuk dira ezaugarriak? Ezaugarriak izan behar dira color navy, font family helvetica, font size 14 pixel, 14 pixels. Kopiatu eta jarriko dugu hemen. Bueno, guztiak leku berean usteko eta gogoratu. Color bi puntu edo colon navy. Kolore hori nahi dugula, suposatzen da urdin bat izango dala. Font family, helvetica, kasu honetan ez diogu aukeran emoten, ze suposatzen da nabigatzaileak eukiko duela. Eta font size, 14 pixels, orduan, gordeko dugu. Eta ziur aski, bueno, ziur, bakarrik lehena izenarekin gogoratu de has elementua jarri behar dela, pues, egin gertatuko dana hau izango da. Joango gara lehenengo paragrafoa ikustera, ikusteko abertzer gertatzen dan. Eta ikusten dugu zelan aldatu den letratipoa, zelan aldatu den letratamaina, eta zelan aldatu den kolorea baita ere. Orain, gehiago, zer esaten digu egiteko ariketak. The second paragraph must be referenced by class attribute using the p.attribute name. Bada beste bide bat ezaugarriak aldatzeko.
Nik esan dezaket, bueno, atributu honek, honekin agertzen dan paragrafoa aldatu behar dozu eta ezaugarri hauek jarriz. Orduan, jarriko duguna izango da, hau da klasea, orduan, da beste bide bat, eta hemen jarri beharko genukena izango zan. Class equal berdin, eta jarriko dugu bigarrena. Orduan, nik idatzi dezaket hemen. Paragrafo bat. Bigarrena klasekoa dena, euki beharko dituen ezaugarriak hauek direla. Eta, bueno, kopiatuko ditugu font family, Arial, font size 24 pixels, color white, background black, text align the center, align the center. A ver, esaten digutena da, azken finean, letra tipoa, Arial. Tamaina 24 pixel. Letraren kolorea, txuria. Atzekaldeko kolorea, beltza. Eta, ez nola egon behar dan, jarrita testua, kasu honetan, zentratuta egon beharko dala. Orduan, egingo duguna, izango da hemen jarri, eta paste, parkatu. Orduan, kasu honetan, font family, Arial. Font size, hogeta lau pixeletakoa. Color, txuria. Background, beltza. Eta testua era honetan jarreta. Aher, ez da derrigorrezkoa holan jartzea. Jar dezakegu dandana jarraian. Baina, klero, gero esaten baldin badigute, aldatu behar dugula ezaugarriren bat, asko zerrezago topatzen da gauza kondo ordenatuta baldin badaude. Gordeko dugu, eta be ikusiko dugu, aber ondo egin dugun. Eta, da, bigarren paragrafoa suposatzen dela, hau dela. Eta hori da, orduan, badaukaguna paragrafoa eskatutako ezaugarriekin. Eta ea zer gehiago daukagun, esaten digute, the fifth paragraph must be referenced by a general class attribute using attribute name and its properties, font style and font weight. Kasu honetan, esaten digutena da, bosgarren paragrafoa bestera batean deitu behar dugula. Ze, claro, hemen esan dugu, p.lehena. Lehena hori bakarrik aplikatzen da paragrafoetara, baina imagina zazuen guk definitu nahi dugula klase bat, ez dela bakarrik paragrafoetan aplikatzen, nahi dugun beste edozein elementuan aplikatzen dana. Orduan, egingo duguna izango da, hau, definitu klase bat, puntu bosgarrena. Ze, aplikatuko da, kasu honetan, bosgarren paragrafoan, baino, teorikoki erabil dezaket edozein elementuarekin. Teoriak esaten didana da, haien ezaugarriak direla bi hauek bakarrik. Font style italic, eta gero letra lodia izango dala. Kopiatu, jarriko dugu hemen, eta itxasten dugu. Italic, punto eta koma, eta bold, punto eta koma. Kontuz, zeia teorian azaltzen dute, oso erreza dela nahaztea bi puntuak eta puntu eta komak. The colon and the semicolon. Orduan, zeo zer funtzionatzen baldin ez badu, normalki izango da akatzen bat egindogulako hoiekin. Eta esaten didate, bosgarren paragrafoa. Hau da, bat, hau da, bi, iru, lau, bost. Eta orduan, kasu honetan, zein da klas? Klas da bostgarrena. Ze, erabiltzen dugu paragrafo batean, baina erabilial izango genuke edozein, ez beste edozein lekutan. Orduan, gordetzen dugu, hau, eta begiratzen dugu, aber, zer lan geratzen zaigun web horria.
web horria begiratuko dugu bat, bi, iru, lau, bost, uste dut hau dela, parafoa. Egingo duguna, izango da, hori da, dago italik, etxanda, letra, eta badago letra lodiarekin, ordan, holan geratu behar da ariketa. Hau da, eskatzen dana ariketa honetan egiteko. Orduan, egin beharko dozuen gauza bakarra izango da, bidali fitxategi hau, 22. fitxategia. Eta badago, besterik gabe, espero dut bideoa erabilgarri izatea, baino mesedez, irakurri baita ere teoria, pues agertzen diren elementu guztiak ulertzeko.